Hau da, Libano eta Siriaren arteko muga. Arida ibaiak bi herrialdeak banantzen ditu. Alauiak, kristauak eta suniak bizi dira hemen eta oso ikuspuntu ezberdinak dituzte gerrari buruz. Lideren aurpegiek adirazten dituzte eremuak. Gutxiengo alauiak Siriako erregimena goraipatzen du Libanoko populazioaren 1% besterik ez dira, baina muga aldean indarra dute. Gizon honek Bashar al-Assad azken irautzaia dela dio eta horregatik haren lana defendatzeko borrokatzeko prest daudela esaten du. Mustafa Hussein, Libanoko alderdi popularraren buruzagia da, baita bere talde armatuarena. Alauien deputatu ohiak salatzen du Siriako armada askearen milizianoek erasoak egiten dituztela mugako alde honetatik. Muga honetan ez dago lerro garbirik eta azken 17 hilabeteotan borroka da nagusi. Siria dirudi, baina Libanon gaude, bi herrialde hauen arteko mugan erregimenak jarraitzailea ditu eta Bashar al-Assad presidentaren aurpegia leku guztietan dago. Kilometro gutxian Al-Assaden argazkiak desagertu eta gurutzeak agertzen dira. Gutxiengo kristauak neutraltasunetik jarraitzen du borroka, baina Debabie bezalako errisketan zibilek gauero egin behar dute ies borrokatik urruntzeko. Gizon honek dio talde ezezagunek Siriaren kontrako erasoak jotzen dituztela bertatik. Bere etxetik 2 minutu besterik ez du behar muga zeharkatzeko. Ez dugu urruti joan behar siriar matxinoen aldeko kartelak ikusteko. Libanoko suniek irautza babesten dute, gizon honek zauritu diren erreboltariak laguntzeko deia zabaldu nahi du. Libano iparraldea Siria txiki bat bilakatu da.